etxekoak, Castroko gorriak, motivazioz gainezka gaur, 3. San Juan, 4. Orillo, eta 4 hortxe dira prest, estatxak hartuta patroiak, lanerako pronto denak, hor dira epaileak, azken zuzenketak egiten lehorretik, eta une batetik bestera bandera txuria jasoko dute, orantxe, Itsasoko epailearen esku da, beraz irtera Erne, bandera gorria, orantxe astindu du Itsasoko epaileak, eta hasi da Orezko txanda Castro. Ea nola moldatzen den lehen kale horretatik Urdaibai, liderra, momentuz bizi abiatu dira Jose Manuel Franciscoren gizonak, segundu bateko abantaila San Juan eta hori Castrori, 2. Irtera baliozkoa da, eta bizi bermeotarrak badakite gainera lehen kale horretatik aurreko bitxandetan zailtasun handixiagoak izan direla, eta hasiera gogor hori inoiz baino premiazkoagoa gaur Baserri. Diferentziak alik eta azkarren ateratzea, eta gero hori, luzeak egiten dituzten neurrian, bigarren kaletik Castro eta 3. Pasai Doniba Neoiriba aurre hartzen badio, pixka bat laugarren kalera eruntze juteko aukera hori joko taldea, laugarrenetik ari da lanean eta ez. Hortxe da Urdaibairen tripulazioa, Jose Manuel Francisco gaur Lur Uribarren kokatu du patroilanetan, eta Mañazen ordez Andrei Panika kokatu du ababorretik. Eta Ollesek 2 aldaketa gaur, patroia eta arraunlari bat, Go Bizkaia traineruari dagokionez, honek mugitu ditu arraunlariak kosta batetik bestera, eta esan daiteke asmatu duela, badakiela non dagoen bere indarra, bermeotarren entrenatzaileak Jose Manuel Francisco. Hori erakusten dute azken emaitza horiek, ez? Azken 3 estropadak Astilleron Darrabian eta Atzo Orion jokatutakoak irabaztea lortu dute, eta hori gauzak ondo egiten ari den seinale da, ez? Urdaibai buruan, segundu batera Castro, 2 segundora San Juan eta Orio, hor dira Joseba Fernandezen gizonak Castroko gorriak, 2 aldaketa egin ditu gaur pasaitarrak, Esteban sartu da istriborretik eta Fernando Ruiz gazte ababorretik, eta gaur ordezkoen tostan Miguel Mendez eta Sorin Silbiu, eta hemendik bezarkada bat bidali behar diogu Santi López García de Bikuñari, Castroko patroiari arreba galdu baitu, hilegintzen aurreko astelenean esan zioten agurre arrebari, eta ez zirenez egun goxoak izango Bikuñarentzat bezarkada bat hemendik berari. Eta Urdaibai aurretik da, baina arrokeriari gabe. Castro eta San Juan segundo batera Orio bira, hortxe 4 brankak Baserri, ikaragarria lehia. Oso polita ikusteko, barruan agitzeko agian ez, baino nik uste dute zalegoa eta ikuslegoa berotzeko eta animuak emateko moduko estropada, parekotasun handiago ezin, ez? San Juani dagokionez Makazagak gaur Urko Kortajarena eta Mikel Etxeberria zartu ditu barrura, normalean titularrak dira, kanpoan Durande gitarrak, Iñaki eta Julen gaur, patroilanetan Endika Perez, eta hortxe dira eusten, 4 oso gogor, Urdaibaik segundu bateko abantaila du, baina Castro eta San Juan hortxe dira, eta Orio ere bai 2 segundora. Eta ikusi egin beharko da gero, 4. kale horretatik poparian oriotarrek aukera txori aprobetxatzeko trebetasuna baduten. Orain eusten denak, segundo batean 4 traineruak, oso polita doa, Orezko txanda hemen Castron. Begira, olimpiarerako estropada bat baliz bezalaxe Baserri. Lauontziak hortxe, brankaz, segundo baten barruan, pentsase parekotasuna, ez? Oriotarren artean ez dago aldaketarik, titularrekin ari da Josean Aizperro, atzoko kuadrilarekin, Carrillo patroilanetan, eta poliki ari dira hurbiltzen kanpo kaldera. Urdaibai eta San Juan Castro ere bai parean, Orio segundo batera, oso garrantzitsua izango da maniobra egitea, ongi, zuzentzea ontzia, eta alik eta azkarren gero bagatxoren bat hartzea. Orain berriro Urdaibai aurretik, segundu batera San Juan eta Castro, Orio 2 segundora, eta 100 metro pasatxo, 120 metro besterik ez, kanpoko balizare iritsi eta lehen ziaboga egiteko ontzi hauentzat.
Hemen dira ontziak. Eta hor da gure katamarana, bertatik bertara arraunlarien lana jarraitzen. Izugarrizkoa da berdintasuna. Bai, momentu honetan denbora berdina, ez txio bat horio atzeago, baino esan daiteke lauak bate-batea direla. Ziabo gau nole ematen duten oso garrantzitsua da eta olako parekotasun batean. Denborekin Kaikuk lehen 4:49 markatu du, eta orain San Juani 4:52 hartu diote epaileek. Beraz, segundu batean hortxe dira denak, baina momentuz San Juan entzat 4. denbora izango genuke San Pedrok izan duen denbora. Maniobra ostea La Marinera buruan. Castro lehen tokian, San Juan 2 segundora, Urdaibai 3, Orio Laura. Etxeko estropada ere buare ongi ezagutzen dute Castrokoek, eta orain azmatu behar dute. Ligan garaipen baten bilari dira gogotik, egunko txapeldunak dira. Kantabriako txapelketa irabazi zuten, Espainiako txapelketan ere txapeldun orde bigarren. Gaurkoa benetan borobila litzateke Castroko gorrientzat hemen zaleen aurrean eta Donostiakoaren atarian. Bai, eta esan daiteke hau 12. bandera dela, baino behin bakarra irabaztea lortu dutela etxean Castroko. Erne Baserri Urdaibai 4 segundora, Orio Saspira. Castro aurretik da, San Juan 2 segundora, Erne Jaun-Andreok. Orantxe, megafonia bidez esan dute La Marinera aurretik datorrela eta horru bizian zaleak. Baina Erne, aurreko ontziek eginiko denbora kontutan hartu behar dira. Castro dotore dator, 4 segundo San Juani. Erne, orain denborarik onena, dendena kontutan hartuta Castrorena da eta. Castro egurrean dator, 7 segundo San Juan eta Urdaibairi, Orio 12. Hortxe da La Marinera Jimenoren agindutara. Ikaragarria bigarren luzearen hasiera hau Baserri. Ikaragarria Castrok eginiko lana. Orio 14 segundora. Ezin dute oriotarrek. Urdaibai zerbait errekuperatu da Saspira. Norabidean zegoen hemen jokoa. Norabidean zegoen gakoa Baserri. Bai, eta norabidea orain aldaketa hundirik ezin degin beren kaletik, beren balizan ziabog eman behar dutelakoz, eta hemen orain aldaketa hundi egitea luzean zehar, gero azken momentu horretan zuzendu berra do, eta Orio ikusten da hor bere 4. kale horretatik, leku txarroa daukala eta kosta egiten ari zaiola lan txukun bat egitea, ez, eta alderantziz Castro 2. kale horretatik lehenengo Ziabogan ondorengo lehenengo metro hietan alde ateratzen lortu du, eta Urdaibai eta San Juan erekiko hor 8-9 segundo, ez. Erne momentu hontan Urdaibai denbora guztia kontutan hartuta bigarren alitzateke, Orio 7. 5 puntuko tartea bien artean eta hau ligari begira erabaki horra izan daiteke. Santiago Martínez da gurekin, Castroko ordezkaria. Bueno, Santiago, buenos días. Hola, regatón y en casa. Aquí tenía que ser. Pues sí, esperamos porque a ver si hoy rompemos ya ese maleficio de que nos han negado todas las banderas, y hoy es doble motivo si tenemos la gran suerte de llevarnos la bandera en casa, porque va a ser un fiestón hoy para todo el pueblo, y además, como he comentado varias veces, que para los remeros es imprescindible hoy el ganar la bandera, y para que les motive para la concha. Eso es lo más importante, el momento en el que puede llegar esta primera bandera, ¿no? En vísperas de la bandera de San Sebastián, ganando en casa si lo conseguís. Sí, es importantísimo. El ganar esta vez que les da una moral enorme. Y entonces ya, ¿para qué? Porque hay un buen equipo para que si ya se lo empiecen a creer ya, de que son buenos remeros, pero como se nos han negado las banderas por múltiples circunstancias, pues bueno, esperemos que hoy rematemos y podamos celebrarlo todo. Ahí llegan las 4 tripulaciones, a ver cómo finaliza esto. Que ahí llegan las 4, a ver cómo finaliza. Pues yo espero que finalice bien esto y que sea un buen feliz para nosotros. Norabidea zuzentzen ari da Castro, segundu txoren bat behar bada galduko du hor, baina lan horretan dator baita ere Urdaibai. Castrok Urdaibairi 8, San Juani 13, Orio 14. San Pedroren denbora, 7 segundotan ari da hobetzen Castro. Zaleak erotuta, piztu egin dira gorriak. Momentu erabaki horrean gainera, ikusi zaledanak zutik hemen. La Marinera aurretik ikusi dutenean Jaun-Andreok. Castro Urdaibairi 7 segundo. Jimenoren agindutara aurretik gorriak. Hor da Castro. Hasi dira Ziaboga egiten.
9:32. Lehen 9:37 egin du San Pedro. 9:32 orain Castro aurretik. Bigarren tokian Urdaibai 6, San Juan 9. Orio ere errekupera.